Arratsaldeon guztioi, ez dauk amairuri buruzko jardunaldiak irekiko ditugu gaur, Mikel Laboa katedrak antolaturik, eta entzungo dugu, sarrera itzalditxo bat egingo dizu eta horrena, gero entzungo dugu Inar Sastreren musika, bueno, euskal musikari, euskal musikan oinarrituta egiten dituen sormen, variazio eta improvisazioak, zoragarriak, eta gero Ana Gandararen itzaldia entzungo dugu, urren etorriko zaigu Xabier Artola, eta, barkatu, Enrik Hurtado, eta gero Xabier Artola. Ez dok amairuren garaia ikuspegi ugaritatik aztertuz, ez? Bai, garaiko ideia kulturalak, bai zera txalapartaren erabilera garai hartan, eta bai gaur Benito Lertxundiren kantagintzaz itzalditxo bat Artolak, Xabier Artolak. Biharko jardunaldian dantzaz arituko da Oier Araolaza, eta gero ez dok amairuren nolabait espiritu disiplina artekoa edo gaurkotuz proiektu bat aurkeztuko da hemen, Arkaitz Cano, Antxon Olariaga, Jesus Mai Lopetegi, eta Mitxel Muruaren eskutik, ba, itza, kantua eta irudia uztartuz, itzal zaunka proiektua aurkeztuko digute, pixka. Hori izango da, ezak jardunaldi xume batzuk, gure Inar musikariaren ba, soinuz gozaturik. Halako sarrera txiki bat egingo dizuet, hola azten da ez, oroit dezagun, 60ko hamarkada, gerra zibilaren zauria, zornea, borborka zeriola artean ere. Gizartea, izuak jota, bortxa politikoaren eta erlijio atzerakoi baten pean, eta aldi berean ekonomia garapen kapitalista gogorra, migrazio handiak, eta horrekin batera, aire berriak zirrikituetatik, ala Europatik, marxismo berri bat, Vatikanoko bigarren kontzilioa, existentzialismoa, 1968ko maiatza, eta Ameriketatik ere bai, Ego Amerikako askatasun mugimenduak, Ipar Amerikako Vietnamgo gerraren kontrako mugimendua, hipiak, usten duzu ez saltza-maltza zegoen garai hartan, eta hori iritsi izan honea, ba, zirrikituetatik edo indar handiz. Testu inguru ertzi hartara iritsi zitzaizkigun munduko astinduak, eta egoera hartan sortu ziren Euskal Herrian kultura berritzeko mugimenduan zenbait arlotan, bai arte plastikoak, musika, antzerkia. Besteak beste, horien artean, ba ez dok amairu. Talde izatetik kultura gertaera zabal eta iraunkorra izatera igaroko zena. Gaur egun oraindik ere, bada haien oihartzunik. Musikari berriek ez dok amairuko kantautoreak etengabea aipatzen dituzte. Laboa eta Lete, ia heriotza ordu arte jardun dira oholtza gainean. Benito Lertxundik kontzertu aretoak betetzen jarraitzen du. Kantari horien diskoak sarri entzuten dira gaur egun ere, eta komunikabideetan oihartzuna dute oraindik. Beraz, etzen talde bat soilik baizik azkenean mugimendu kultural bihurtu zen, eragin handikoa. Marisol Bastidak bere memorietan dionez, Mikel Laboa Bartzelonara joan zen 1964an neurologia ikastaro bat egitera, eta han zegoela kontzertu bat entzutera igorik, zera Monjuitz aldera, harriturik geratu zen Raimonen emanaldiarekin. Hortik etorri zitzaion Kataluniako Nova Canzó taldearen moduko zerbait sortzeko burutazioa. Antzeko asmoekin agertu ziren gero Julen Lekuona, Lourdes Iriondo, Xabier Lete, Benito Lertxundi, eta geroago beste batzuk. Helburuak oso modu eraginkorrean bateratu zituzten, eta halaxe osatu zen Katalanen antzeko talde bat. Oro har,
Euskal kantagintza berriaren astapenean, nahiko ados daude honetan aztertzaileak, dirudienez, Laberri aipatu da, 1963an disko bat atera zuena, lau kantarekin. Eta hurrena beste bat, beste laurekin. Arrakasta itzela izan zuen, nolabait Iparragirreren lekukotza hartu balu bezala edo alako zerbait, ez? Eta Euskal kantagintza berriari alako kutsu erromantiko bat eman zion. Nik alako kantak ikusita, ba, kutsu erromantiko hori oso nabaria da. Eta ez dut uste horretatik libratu zenik ez doka mairu egin handi batean. Partaideen abanguardia egarri eta guzti. Harrigarria gertatzen da, Labegeriren amonatxo kanta laboaren ahotsean entzutea. Amona jainkuari otoitzean ari delarik. Eta ondoren, Bertolt Brechten poema gogor baten zirrara sentitzea, egile beraren ahotik, ez? Hori kontraste izugarria da, garaiari zegokion bezala, ez da? Argi dago, kantautoreak testu inguru oso kontra esankor batean ari zirela. Egoera horretan sortu zen bada ez doka mairu. Aurrean zeukaten entzulea, gogor eta zurru nazia zen ideia atzerakoien eta ohitura herrikoi betikoen baitan. Entzule horrek egarri erromantiko bat zuen arbasoen kultura berreskuratzeko, beti ere eskema kontserbadoren mende. Eta egoera horretan berean bestalde, eltxoak bezala ugaritzen ari ziren aldaketa egarria zuten jendeak. Hor tartean, ba, masiatzaileak esan dezagunez. Hala politikan, nola gizartean, kulturan, eta baita norbanakoen haren ere muan ere. Beraz, bi joera horien arteko talka ezinbestekoa zen, saieste zina zen. Eta hala, lehertzorian zegoen testu inguru batean jardu behar izan zuten artistek. Hori, pues, garai arteko jaialdiek batzuetan ematen duten zerbait lertuko dela, ez? Zan, jendearen artean, edo. Kantautore bakoitzak bere trikimailuak asmatu zituen lehoiak bezain bat oreinak bazkatzeko. Labegeriren amonarekin unkitu eta Brechten poemekin sutan jarri entzuleria. Eta gainera, inguruan polizia frankista, ba, begira. Taldearen eraketan eragin handia izan zuen Oteizarekiko harremanak, dirudienez eskulturari bururatu zitzaion taldearen izena Martin Txikiren kantan oinarrituta. Arau gisa proposatu zuen euskal kulturak jasaten zituen begizkoen kontra. Hasieran laguntzaile asko bildu ziren, Nemesio Etxaniz, apaiza eta poeta besteak beste. 1966an eskaini zuten lehen emanaldia Hernanin, ondoari banaiz, eta urte hartan bertan sartu ziren taldean Artze Anaiak, Jose Angel Irigaray, Juan Miguel Irigaray, Luis Vandres eta Jean Polarregi albokarekin, Xavier Lete, Joloak taldea, Oskar Bi taldea, eta geroago Jose Mari Zabala egitasmori bultzada handia emanaz sartu ere horiek guztiak. Emanaldietan beste arlo ugari batzen zituzten arlo ugaritako musika, poesia, arte plastikoak, dantza tradizionala, txalaparta. Eta txalapartari garrantzi berezia ematen zioten, tradizioko tresna izanik aldi berean abanguardiako musikarako aukera handiak ematen zituelako. Argi geratu zen hori, Iruñan 1962an egin ziren musika garaikideko topaketetan non parte hartu baitzuten besteak beste John Cage-ek eta Steve Reich-ek gaur egun pixka txundituta entzuten dugu hori, ez? Za, uztarketa hori. Musika garaikidearekiko harremana etengabea ez, baina taldekoen ezaugarri bat izan zen. Horren arian aipa daiteke Azilu kompositoreak Artzeren poema abanguardistekin egindako kompozizioak, Elaboaren Lekeitioak ere zalantzarik gabe badute musika esperimentaziotik. Hasiera batean entzuleek ez zuten ulertu joera hori, jakina egoera hartan entzulei hori gogorra egiten zitzaien asimilatzen. Baina
beste unkiduraren inguruan basartzen ziren hoiek guztiak ere, zera, koktel berean, ez? Koktel arriskutsua zen. Tradizioa, abanguardia, erromantizismoa, nazionalismoa, antifrankismoa, existentzialismoa, da nahaztuta Brecherako marxismoa, entzule politizatuak, herri zanpatu eta mututuaren erdian, eta herri hori eskandalizaturik abanguardiaren gehiegikeriatzat jotzen ziren kontuekin, eta bestez zenbait usteko lotsagarrikeriarekin, usteko, bueno, jendeak imaginatu egiten zituen, zirena baino gehiago, ez, larraitzeko, zeakoa, beti aipatzen da, ez, larraitzeko jaialdia, eta, man, han izan zirenak ez dut ez zutela ezer ikusi, baina ba. Bagabigaiga sentikaria emanaldiarekin jozuen Goia, edo esan daiteke gailur bat izan zela bintzat, ez, taldearen zat. Behar bada ura izan zen taldearen ekarpen artistikorik behinena, behar bada, talde gisa. Titulua Mikel Laboaren Lekitio bitik hartu zuten. Emanaldian dantza, txalaparta, kantak eta errezitazioak txandakatzen ziren. Diskoa ere grabatu zuten, baina etzen argitaratu, talde barruan ikamika ideologikoak gertatu omen zirelako. Eta taldea desegin egin zen. Partaide bakoitzak bere gisara jarraitu zuen, zuhaitzak kimu berriak eman balitu bezala. Taldea amaitua zen, baina abian jarria zuten mugimendua inoiz baino biziagorik zegoen. Eta sarrera honekin txe, orain, inarri emango dugu tartea eta gero anari. Eskerrik asko.
Niri lantzaile egokitu zait, inarren munduan sartu ondotik, ean nik ardaztea lortzen dudan eta zuek ere nerera hurbiltzea saiatuko naiz bederen. Hasi aitzinetik egiarran eskerrak eman nahiko nizkieke, Laua Katedrako kidei, laguntzen aritzen zareten guzioi eta baita San Telmo Museoari ere, bueno, ba, zera mintzaldi hau antolatzeko eta zueri ere aditzera emateko aukera eman izanagatik. Nere aurkezpenaren helburua xumea izanen dagitz. Nik ez toka mairuren eta garaiaren ze sentipen dudan aditzera eman nahiko nizueke. Izan ere, bueno, gauza unitz erran dire garaiari buruz, baita ez toka mairuri buruz ere, gehienak agitz interesgarriak. Mina uste dut, garrantzitsua dela garaiura zuzenean bizitu ezkununok, ze pertsepzio dugun eta nola bizitzen dugun aditzera ematea. Egia da horren baitan, sentipen unitz izanen direla, eta horregatikan argudiatzen dut nire hain zuzen ere nire autaketa eta kontatze bat gisara. Bueno, nire ikuspegiak bateratuko ditu bi ideia nagusi. Batetik, garaiaren eragin zuzenik ez izana, edo bizipen zuzenik ez izana, bino garai hartan gertaturiko guziaren bueno, ondorioak bai sumatu ditudala. Eta bertzaldetikan, onartzen dut ez dudala garaiaren oinarritza sentimenik neregan. Orduan, bide joietatik abiatuta, nabaria da, distantziarekin erreparatzen diot nik garaiari, bino, fundamentala iduritzen zait, garai hartan zer gertatu zen eta nola gertatu zen ulertzea, hain xuxen ere, gaur egun dugun euskal errealitatearen ulertze, bueno, ba, majo bat izateko, eta ulertze horretatik, nahi badugu bederen, hainbat aldaketa sortzen hasteko. Orduan, bueno, iturriak egiarran, testu dexente erabili ditut zerean, igual pekatua da, bino zerean PowerPointean, bino bertzerik gabea testu zatiak dira nire ideiak argudiatzeko eta nunbaitetik abiatuak direla aditzera emateko aitzakia. Eta beraz, bueno, iturriak dira nik tesian landu dituenak, garaiko aldizkariak eta garaiko kulturgileen balanak, logikoa denez. Orduan, abia puntua, agitz nabaria, ez toka mairu, bino bereziki, ez toka mairuk simbolizatu ohi duen garaia. Oda, nik garai hori identifikatzen dut 1960, 1965 bitartean, beti ere muga kronologikoak malguak direla jakinik, eta hala ulertu bar direla jakinik, eta orduan, nik 15 urte horietan euskal kulturaren eta errealitatearen birmoldatzen nagusi eta sakon bat izan zela ulertzen dut. Birmoldatze horren baitan, transversalitatea fundamentala izan zen, bine hortaz gain izan du ziren bertze hainbat ardatz, bueno, ba euskal errealitatea bere osotasunean baldintzatu zutenak. Eta horietarik bat, hautatu dut nik nire komunikazionean ari komun gisara, ez? Denbora guztian erreferentzia egin diodan ideia gisara. Hain xuxen ere izanen da, etnoerrealitatearen presentzia absolutua izan zela 15 urte horietan. Izena pixka bat ola ponpoixoa da, aiztina aipatu diot lagun bat, eta hori zer da. Eta gau, pentsatu dut, horrekin aste maldi manez, ez badiatu ulertzen, oso ideia normala da. Azkenean da, komunitateari buruzko hausnarketak eta errealitatearen dimentsio diferenteak nagusitu zirela 15 urte horietan, bertzerik gabe. Nik erranen dut, etno errealitatea bine onartzen dut dela nire makulu bat. Bueno, ba, zera horren baitan, prozesu nagusi horren baitan, bulkatu egin ziren bertzeain bat prozesu txikiago edo, ez? Edo zehatzago bekierran. Horietarik bat izan zen euskal errealitate simbolikoaren berregituratze oinarri-oinarrizkoa gertatu zela, hau da, ordura arteko erreferente simbolikoak eta sortzen ari zirenak nolabait ere aldatu egin ziren, modu diferentean irakurri ziren eta gainera helburu berrietarako gaitu egin zituzten kulturgileek. Eta berregiturak eta horrekin lotua hain xuxen ere, bueno, ba, errealitate hori bera eta beraz, kulturgileen lan guziak modu bateratuan eta nahiko koherenteki ulertuak izateko, pertsepzio arau batzuk edo garatuz joan ziren, subliminalki edo, garatuaz eta fundatuaz joan ziren. Ia da, bi prozesu hauek nolait ere errealitatearen bueno, abstrakzio maila handia dutela, ez? Bino nik horiek ondorioztatu ditut adibidez zehatzetarik. Eta inxuxen ere, bueno, ba, makroprozesuen eta egiazko errealitatean sumatu ditudan kontu horien arteko
korrelazioa edo harremana aditzera emanairik ba taula hau sortu dut, ez? Azken finean da ulertzea 60 eta 75 bitartean etnorrealitateak fundamentalki hiru foku edo izan zituela islatzen mailan. Hau da, batetikan hainbat forma, hainbat eduki eta pertsepzioko hainbat alderdi ba espresuki sumatu ziren euskal komunitateari lotuak isa, hala atzeman zuten garai hartan. Modu zehatzean errateko, bueno, ba, koplak, bertsoak eta doinuak espresuki hauteman ziren euskal errealitateari lotuak balira bezala, hainbat irudi eta gai ere modu berean izan ziren atzemanak, eta hain zuzen ere, bi alderdi horiek modu horretan ulertuak izateko ba, lagungarri izan ziren sortu ziren hainbat giro, hainbat ritmo, hainbat doinu, modu pompoixoan edo errateko, da izena berdin zaite, baina bueno, etnoformak eta edukiak edo edukiak gailendu ziren, eta horrek lagundu egin zuen euskal errealitatearen etnopertzepzioa edo deituko genukeena garatzen, orokorrean. Taula honi erreparatuta, bueno, iduri luke etnorrealitatearen bueno, ideia horrek iragana bakarrikan hartzen duela kontuan, baina guztiz kontrara gertatu zen. Egia da, iraganetik korpusa bere ganatu zela, baina hain zuzen ere bere ganaturiko korpus hori etorkizunerako gaitze prozesua fundamentala izan zen eta gitz garrantzitsua. Eta hor kokatzen dut nik ez dokamairuren aritua, kideen aritua. Horregatikan, proposatzen dizuet, aipatzen nituen etnorrealitatearen maila horiek, edo bueno, dimentsio horiek nahi duzuen gisa ulertu, ba ez dokamairuren gan nola gauzatu ziren, hainbat adibide ikustea, eta gisa berean, bueno, ba, testu inguru zabalean ere, ia korrespondentziarik ote zen ba, elkarrekin birpasatzea. Beraz, etnorrealitatea ez dokamairuren gan nun sumatzen da hori, ez? Nik nondik atea dut ideia hori. Bueno, ba, agerikoena, isla agerikoena da, izenari eta irudiari dagokiona. Izenaren inguruan, bueno, gauza jakina da nondik heldu den izenaren ideia, Azkueren Euskal Herriaren jakintza, bueno, bilduma horretatiko San Martinen estutasuna, kontakizunetik abiatua da izenaren ideia, eta horri gaineratzen baldin badiogu irudia edo, ez dakit logoa deitu daiteke, baina bueno, irudiaren ideia, Remigio Mendiburuk, Txalapartaren ideiatik abiatuta, sortu zuen eskultura horretatik hartua izan zela, bueno, ba, aisa ulerliteke edo logikoa da pentsatzea, talde horren beraren eskaintzarik partekatuena, baga bigaiga sentikaria, bueno, ba, etnorrealitatearen zama horren islak ere izanen zirela sentikari horretan. Hain zuzen ere, hortik heldu da bigarren ideia. Sentikari horretan, lemizko emanaldian bederen esku horri bat bazen, hortikan, eta hainbat ideia ageri ziren. Horietarik bida ekarri ditut onata, lemizkoan ageri da, nola iragana etorkizunerako oinarri gisa aldarrikatzen zen. Bueno, gisa horretan, komunitatearen iragana eta oraina lotzeaz gain, eta kontinuum zentzu bat eratzeaz gain, kontinuum hori bera bihurtzen zen, komunitatearen etorkizuna eraiki ahal izateko tresna, eta abia puntu. Eta bigarren ideian aldiz, biltzen da, bueno, gaur eguneko ikuspegitik begiratuta bederen, iduridu zin egiten zutela kideek, erranen du norbaitek bertzelakorik pentsatzen badu, baina bueno, zin egiten zela, sentikarian eskainiko zirela bai, euskaltasunaren erroak edo adibide horiek, baina gainera osatu eginen zirela. Eta ideia hori da garrantzitsua. Osatzelan horrek hain zuzen ere materializatuko lukeelakoz, arestian aipatzen nuen, etorkizunerako ideia. Hori zen lagungarria eta tresna bat, etorkizunerako gaitze hori. Eta azkenik nun gehiago sumatzen dugun etnorrealitatearen zama ez dokamairurengan, bueno, ba, sentikariko elementuetan bertan. Sentikariari buruz, sentikaria ikusi gabe aritzeak baditu bere arriskuak. Nik noski ez dut sentikari hura ikusi. Bino eskuragarri dugun, denok eskuragarri dugun, bibliografia kontuan izanik, uste dut ez dudalankarik sartuko, erraten badut hiru elementu multzo horiek bederen agertzen zirela sentikarian. Batetik, tresnak, musika tresnak, toberaz gain txalaparta jotzen zuten, eta txalaparta garai hartan, bertzeak bertze, atzeman izan zen erritmo barrenerakoi edo barrenkoi, eta lilurarantzko bide hori laguntzen zuen euskal tresna zahar gisa.
Bertzetik, hauzkondare kulturala ere eskaini egiten zen, bueno, kanta zarrak, edo, bueno, herrikoiak zirenak eskaintzeaz gain, bertsoak ere eskaini egiten ziren, modu modernoan landuak akaso, baina, bueno, bertsoak, eta bertsoak hain zuzen ere, iraganean eta batzuen ustez gaur egun ere, nolabait ere biltzen dute komunitatearen etnohistorioen maila hori, historia nagusiak albo batera edo marginan utzi dituen kontaketa horien multzoa. Eta beraz, hori lantzen zuena, hau da bertsolaria, herritik abiatzen zen eta herriari eskaintzen zion, korpus hori guzia. Eta azkenik dantza ere, aipatu nahiko nuke, bueno, hemen ekarri dut, testu zati honetan urbeltzi egiten zioten elkarrizketa bat, zeruko argian, eta aritzen ziren solasean, bueno, zera, galdetzaileak erraten zion, eta zuk sumatzen alduzu badela gizarte industrialean euskal dantzarik. Eta urbeltzek abilki erantzuten zion, bueno, izan edo ez, hor garrantzitsuena zela, euskal dantzaz zer genekien jakitea, erroak zein ziren ulertzea, eta hori beretu ondotik jakintzaz abiaturiko dantzak sortzea eta etorkizunerako tresna horiek sortzea. Nabaria da, tradizioaz gain berritasuna landu zutela sentikarian, eta nik hori bildu nahi izan dut hain zuzen ere adibide hauekin. Beraz, etnoerrealitatea, ez tokamairuren gan nola islatu, ba nola baitere sakonera diferentea luketen mailatan. Lehen da biziko maila xalekoenean edo, ez dut erraten garrantzitsua ez denik, Xalekoenean, bueno, ba, izena eta irudia dela medio, pixka bat modu sakonagoan esku horriarekin, hau da, entzuleriarekin distantzia gutxiago zelarik, eta eragin sakonaian nabaria, bueno, ba, sentikariko elementuak direla medio. Pino, hasiera-hasieratik erran dut, etnoerrealitatearen gainentzia absolutua izan zela. Beraz, etzen ez tokamairuren gan agertzen diren maila irukoitzeko sakonera hau kontu marginala izan, guztiz kontrakoa. Testu inguru zabalean ere kontu bera gertatu zen. Dinamika kultural baten ondorioa izan baitzen. Hiru erreferentzia bakarrik ekarri ditut, 15 urte horietan pixka bat beren osotasuna islatu nahirik, bertsolariaren ideia, bertsoarena eta txalapartarena. Eta adibideak ekarri ditu tipikoak. Berariaz egin dut autua. Hasieran erran dut, zenbaitzuok ez garela garaiaren oinordeko sentitzen, eta hala da. Bino badira hainbat erreferentzia guretako oraindik ere erranaitsuak direnak, eta badutenak indarra. Horietarik hiru bederen onata ekarri ditudanak. Oteiza dela eta gauza jakina da, bueno, berak egituratu zuela modu teorikoan bederen, euskal egitura mentalaren eta bertsolariaren arteko lotureura. Ados izan edo ez, modu egituratuan argudiatu zuena. Honataz dut ekarri, bino hortaz gain, berak esu zen, mundu hori bera landu alizateko eta behar bezala ulertzeko, behar genituela teknika eta metodo egokiak gainera, eta ez genituela horiek erabiltzen. Gabriel Aresti izpidera ekarriaz, bueno, ba, honek aukera ematen dit bertsoaren, ez bakarrik erabilera modernoa, egintzen erabilera modernoa aipatzeko, baizik eta bertsoaren erabilera, nolabait ere, modu teorikoagoan landu zuten horiei, bueno, horien adibidea oroitarazteko, badakit oroitzen dituzuela. Eta nire ustez, adibiderik morbosoena, gaur egunetik begiratuta da, Basarrirekin izan duzuen, ikamikaura ez, edo elkarrizketa dituko diot nik, elkarrizketa izan zelakoz. Elkarrizketa hura zeruko argian, 1963an argitaratu zena, artikulu diferenteak direla medio. Eta Jose Anton Hartzek ere aukera ematen dit, txalapartaren agerraldi diferentei erreferentzia egiteko. Batetik, bueno, ba, Hurtado arituko da, ez dakit nondik, Hurtado arituko da honi buruz espresuki solasean, txalapartari gisa aritu baitzen, bino hortaz gain, ongi erraten dudan, Isturitzetik Tolosan barru liburuan bada poema bat zeinetan txalapartak izaten duen elkarrizketa poematizatu egiten duen. Horrela erran badaiteke bederen, elkarrizketa hori poematizatu egin zuen. Eta hain zuzen ere, liburu horri kritika egin zion leku honak, garaian, kritika positiboa. Bortz ezaugarri azpimarratzen zituen berak, eta horietarik bat, hain zuzen ere, filosofia herrikoia biltzen zela liburu horretan. Beraz,
etnorealitatearen presentzia absolutua bai, ez toka mairurengan bakarrik ez, testu inguru zabalean, bine hori adina, interesgarria iduritzen zait, ezpada interesgarriagoa, hori guzti hori horrela zergatik atzeman zen jakitea, eta nola bideratu zen ulertze komun hori hain modu orokorrean eta indartsuan. Horregatikan, ondarreko ideia nagusi gisa, ekarri dut deskodifikaziorako pertsepzio ardatzak delakoa. Bueno, izena pixkatola, ez dakit, sobera teorikoa da. Kontua da, ze ardatz garatuaz joan ziren pertsepzioari dagokionez, hau da, sumatzeari dagokionez, elementu horiek modu horretan ulertuak izateko. Eta nik tesian bederen, eta ondotik ere jarraitu dut honekin lanean, bi ardatz azpimarratuko nituzke. Batetik, atzemate emozionalarena. Hau da, logikoa denez, trantsizio kultural eta politikoak diren garaietan, eta gurea hala izan zen, bueno, ba, eskaintzen den komunitatearen korpusarekiko atxikitze sentimena garatzen dela. Logikoa da. Bueno, horre egiten dio referentzia Isusen ere, goiti den testu zatiak ez da, ba, hartzek ez zuen utxa gozatzerako deialdia edo deitze hori egiten sentikarian, baizik eta sentitzera ere etortzeko animatzen zituen zerak, entzuleria zen taldeak. Bino, egia da, emozione hori garatzeko garrantzitsua izan zela ez utxa kontzertuetan, baizik eta bertso saioetan sortzen zen entzute liturgikoa. Neri izenburu hori asko gustatzen zait. Nolabait ere, entzute partekatua sortzen zen, eta errepikapenen bidez, giroaren bidez, sufritzen zen horri bigelean izanik, sortzen zen trantzerantzko bidea laguntzen zuen partekatze komuna. Piskat, bueno, Inarrek momenturen batean denok euki gaitu, bueno, hor agiz sartuak eta emozionearen bidean sartuak, bueno, ba, piskat horri modu komunean eginda, ez da? Lekeitioak bildumako liburuzkan ageri da pixko bat ideia hori, laugarren lekeitioa dela eta erraten da krescendo luze batean, obsesiboki kateatuaz, letania arraro eta misteriotsu baten eran, denboraren gainetik eramaten gaitu, pixka bat horri egiten diote referentzia. Kuriosoa da, lekeitioak dira, oso adibide polita entzute liturgikoarenak, izan ere dira, atzemate liturgikoaren adibidirik paganoena. Orduan, aukera ematen didatea, inxusen ere, liturgiko hori zehazteko. Ez diot, adierarik erligiosoenari egin nahi erreferentzia, baizik eta erligio katolikoak erabili izan duen, ez dakit orain gauza ote diren, baina erabili izan duen entzuten motari. Horregatikan egiten diot erreferentzia liturgiko delakorri. Eta bertzetik, oreka komunikatiboa aipatu nahi nuen. Oreka komunikatiboare oso ideia xumea da. Azkenean da, entzuleriaren eta eskaintzen duen pertsonaren edo taldearen artean, bueno, ba, komunikazioa gerta dadin, eskaintzen den material berriaren eta abanguardiazkoaren artean, egon bar dela oreka bat, bertzenaz galdu egiten da, entzuleria. Et, bueno, Juan Cruzek aipatu du, ez? Bere sarreran, hain zuzen ere, lekeitioak hasieran bederen atzemateko zailak izan zirela entzuleriaren dako. Kontua da, bueno, gure ondare kulturala eta ez toka mairukoek landuriko guziura abanguardiarazko lanetan gaitzeko, honi erreparatu izana fundamentala izan zela. Eta adibide polita da horrena lekeitioetan ageri dena. Lekeitioetan, eta laugarren lekeitioari egiten diote espresuki erreferentzia, etnohistorio bat kontatzen zen, berrirakurri egiten zen, eta aditzera ematen zen, Gernikaren bombardeaketan, hemen printzipioz, aika mutil doinua zen, zerean, bigelean, ez du soinurik, ez da gizergatik, baina bueno, imaginatu. Laugarren lekeitioan, Gernikaren bombardaketa berrirakurri egiten zen, eskaini egiten zitzaion irakurketa hori entzuleriari, oso mundu abanguardiazkoan, modernoan, nahiko deserosoa gertaziteken entzutea zen, baina bazen elementu bat, 1972ko komunitateak jada ezagutzen zuena, eta ez ezagutu bakarrik, arekiko atzematea garatua zuena ordurako. Eta hori zen aikamutil doinua. Doinu horrek, elementu horrek, entzuleriaren, bueno, zati handi batean, azkenean izan zuen funtzionea, behartzen komunikazio hori sortzeko,
elementu komun eta bateratua izatearena. Eta beraz, kasu honetan bederen, Hauzkondare Kulturalak elementu orekatzaile gisa jokatu zuen. Guzti horiek kontuan izanik, onartzen dut hasiera-hasieratik nuela garbi, edo errealitateaz edo errealitate simbolikoa zaritu nahi nuela, bino, ikusi nuenean, Juan Cruzen ondotik nin itzela lemizkoa solasean, nire burua erdi behartua, nik Neronek bakarrik, sentitu nuela ondotik heldu ziren hizlarien gaiak nerera ekartzera. Orduan, ba, bueno, nabarituko zenuten, zera, urtado arituko dela txalapartaz, bueno, ba, nik txalaparta elementu gizabederen sartu indut. Artola nazioaren eraikuntzaz, bueno, ba, nik komunitatearekiko atzemate emozionala sartu dut. Eta araola zarituko da, zeraz, dantzaz, bueno, ba, nik dantza ere aipatu egin dut. Azkenean probestu dut nik aditzera eman nahi nuen ikuspegi horretan, edo errealitatearen gailentzearen ideia, bueno, ba, bertze horiek uziak sarrera gisara edo behar luken solasaldi honetan txertatzeko. Eta azken finean ikusi dugu, korrespondentziak izan zirela Estoka Mairuren eta testu inguruaren artean, gailentze horren eraginez. Zer nahi gisaz, niretako garrantzitsuena da deskodifikaziorako garauak izan zirela. Errealitatea ulertzeko arau batzuk sortuaz joan zirela eta garatuaz joan zirela, 15 urte horietan. Aipatu dut, atzemate emozionalerako, bueno, pues, giro liturgiko hori eta ditze partekatua garrantzitsuak izan zirela. Eta bertzetik, errealitate horren beraren gaitzea vanguardiazkorako, fundamentala izan zen oreka komunikatiboa. Izan ere, deskodifikaziorako arau hauek garrantzitsuak izan ziren, iraganeko korpusa bere ganatzeko bai, minare fundamentalagoak izan ziren, korpus hori bera etorkizunerako gaitzeko. Eta lan horretan aritu ziren Estoka Mairuko kideak. Estoka Mairuko kideak, hain zuzen ere, nik sumatzen ditut, garai bateko dinamika baten lekuko gisa. Naiz eta gaur gero bertzelako arauak eskatzen eta onartzen hasia den, errealitate etnokultural baten, bueno, arrasto gisa sumatzen ditudan nik azken buruan. Beraz, mila esker. Eta bilo. Entzun duzue? Bueno, pues sigo en castellano, ya podéis perdonar. Bueno, pues bueno, yo soy Enrique Hurtado Mendieta, soy, bueno, he terminado justo hace un par de semanas la tesis doctoral en Bellas Artes, en la Facultad de Bellas Artes de Lejona, y soy miembro de un grupo de investigación que se llama Iker Soñu, que está centrado en el sonido y el arte, ¿no? La relación entre sonido y arte y también en música. Me interesa mucho la música experimental, la música generativa y trabajo mucho con el ordenador generando programas que hacen música. Esto es el programa, es un poco la composición, digamos, ¿no? Es una máquina que genera la música. La tesis doctoral que he terminado se titula La chalaparta digital, un análisis de la chalaparta a través del desarrollo de software.
y podéis, si os interesa, podéis descargarla desde esta dirección. Y bueno, los objetivos eran pensar un poco qué es tocar la chalaparta, en qué consiste el toque de la chalaparta, y estudiar la relación entre la chalaparta y la música experimental, que a mí me interesa mucho. Y bueno, en ese proceso he desarrollado software, unos programas que, bueno, que puedes tocar la chalaparta con ellos y tal, ¿no? Pero bueno, esta idea del tonto útil, ¿no? Porque son unos programas que son útiles, porque sirven para tocar la chalaparta y bueno, puedes hacer cosas con ellos, pero también ha sido una excusa, porque cuando vas a hacer un programa de ordenador, sobre algo, tienes que saber sobre eso. Y en el proceso de creación del software, tienes que analizar y descomponer un poco el material sobre el que trabajas, ¿no? Entonces, digo que es el tonto útil porque me ha servido a mí para realizar la investigación que quería hacer, ¿no? Que es entender un poco mejor lo que es el toque de la chalaparta y los aspectos relacionados con ellos. Bien, entonces me vais a permitir que lea, porque yo no tengo tanta soltura como para improvisar como otros. Entonces, bueno, yo vengo a hablaros sobre todo de la relación de la chalaparta y la vanguardia. Especialmente los encuentros de Pamplona en el año 72, ¿no? Si hay algún momento paradigmático en relación con el contacto entre la chalaparta y la música de vanguardia, estos son los encuentros de Pamplona en el año 1972. Durante varios días se dieron cita en Pamplona hasta 350 artistas de todo tipo de disciplinas y provenientes de diferentes partes del mundo, entre participantes, intérpretes y asistentes. El martes 27 de junio de 1972, los hermanos Arce realizaron un concierto de chalaparta en el exterior del Museo de Bellas Artes de Pamplona, música primitiva vasca, según el cartel de los encuentros, porque en el programa venía anunciado como música primitiva vasca. Y este concierto generó mucha expectación y fascinó a los artistas y músicos que asistieron. Entre ellos estaban John Cage, Steve Reich, Walter Marchetti, Luis de Pablo, José Mari Zavala, entre muchos otros. La lista de artistas es interminable, ¿no? Y los nombres que aparecen en esta lista son un poco apabullantes, la verdad. Y es bastante increíble que ahora, desde este momento, pensar en Steve Reich es... claro, Steve Reich, ¿no? Pero en aquel momento Steve Reich tenía 20 y pico años y pues los que organizaron los encuentros de Pamplona, la verdad que tuvieron... estaban muy en donde había que estar, ¿no? En aquel momento. Bien, aparte, también es posible que acudiera a aquel concierto David Tudor, que también acudió a los encuentros de Pamplona, junto a John Cage, pero no he podido confirmar que estuviera o no. Reich afirma en una entrevista telefónica que realizó Argi Beleuva que convenció a varios miembros del grupo de músicos que le acompañaban durante su gira europea de ese verano para asistir a la actuación de chalaparta. Entre ellos se encontraban Michael Nyman, Gavin Bryars, Cornelius Cardew, que venían de Inglaterra. Son tres compositores ingleses, bueno, Michael Nyman es el más conocido de todos, pero son muy importantes, ¿no? Y ellos tocaron eran parte del grupo de músicos que tocaba con Reich. Estos no pudieron estar en el concierto porque llegaron varios días después. Pero había otros músicos que vinieron también, que venían de Estados Unidos y que llegaron a la vez que Steve Reich. Entre ellos estaban Alvin Curran, Art Murphy, Jim Price, Fred Clayton, Jay Clayton, Steve Chambers, Joan LaBarbara, Russ Hartenberger y Laura Dean. De todos estos, he podido confirmar que ni Russ Hartenberger ni Laura Dean estuvieron en el concierto y los demás no he conseguido o contactar o que no había forma de responderles, de conseguir que respondan. Mi intención al principio era conseguir contactar con alguien de ellos. Especialmente me interesaba la visión de extranjeros, ¿no? Que hubieran estado y ver cuál era su opinión sobre aquello, ¿no? Lo único que he conseguido es quiénes no estuvieron, ¿no? Pero bueno. Bien, sin duda una de las novedades que presenta la actuación de los hermanos Arce en los encuentros de Pamplona es que por primera vez la actuación constó única y exclusivamente de chalaparta. Hasta este momento, las actuaciones de chalaparta siempre habían formado parte de un espectáculo que constaba de danza, recitales de música, etcétera, donde la chalaparta era uno más de todos estos elementos, ¿no? Era una parte del todo, un poco es lo que Mairu, ¿no? Y en los encuentros de Pamplona, por petición expresa de Pablo, la actuación de chalaparta se presenta de forma autónoma, y es la primera vez que ocurre esto. En cuanto a la reacción de los músicos internacionales que acudieron, principalmente sabemos que Cage, pero especialmente Steve Reich, quedaron sorprendidos por la complejidad rítmica y el enfoque tímbrico de la chalaparta.
El propio Cage hablaba en una entrevista realizada después de los encuentros de Pamplona de su interés por la Chalaparta, pero también del interés que tuvieron los hermanos Arce por la música del propio Cage. Según José Anarce, Juan Hidalgo del grupo Zag y que tenía relación con Cage, les había contado que Cage había manifestado que lo mejor que había habido en los encuentros de Pamplona ha sido la Chalaparta y John Cage. Bien, en la entrevista que Steve Reich concedió a EUBA por teléfono, relata que al escuchar la Chalaparta se sorprendió enormemente porque no esperaba encontrar este tipo de música en Europa, sino más bien en África o Indonesia. Se sorprendió especialmente porque los patrones rítmicos eran diferentes, aunque similares, a los que él había conocido en su investigación de músicas africanas y asiáticas, y también diferentes de los que él estaba usando en sus investigaciones sonoras. Reich y algunos de sus compañeros hablaron con los hermanos Arce tras el concierto y durante esos días viajaron a San Sebastián y conocieron a los maestros de los Arce. Bueno, según Reich, estuvieron en un apartamento de un edificio grande, en un piso de un edificio grande. No consigue saber dónde es. José María Zabal afirma que Reich estaba claramente muy interesado en la Chalaparta y que fue muy insistente, rayando la obsesión, en conseguir escuchar y ver más Chalaparta. Parece ser que Steve Reich se quedó totalmente obsesionado y durante toda la semana que estuvo en los encuentros de Pamplona estuvo en plan muy, muy pesado, intentando conseguir que todo el mundo para ver más Chalaparta y conocerlo mejor. Por otro lado, José Anarce me comentó que hicieron una cena en un barrio de Usurbil, en el restaurante de los padres de Zumeta, y según José María Zabala, esta cena fue después de los encuentros, probablemente el lunes 3 o el martes 4 de julio, y ahí asistieron Rafael Ruiz Valerdi, Jesús y José Anarce, José María Zabala, Laura Dean, Steve Reich y el grupo de bailarinas de la compañía de Laura Dean. Por otro lado, Laura Dean afirma que viajó con Reich el día que visitaron a los Arce, pero ella dice que esto ocurrió tras el concierto de Reich y Dean. El concierto de Reich fue un sábado y el de los hermanos Arce fue el martes. Ella dice que fueron a Donostia y por la descripción que hace probablemente estuvieron en el antiguo Cursal, que se derribó al año siguiente, y que luego estuvieron en un caserío en las montañas donde vieron a unos señores mayores tocando la Chalaparta. Y la descripción que hace coincide exactamente con algunas imágenes que hay de los hermanos Goicochea. Pero es imposible saber cuál fue exactamente. Bien, teniendo en cuenta la duración del concierto de Steve Reich y Laura Dean en los encuentros y que era a las 10 de la noche, parece prácticamente imposible que hicieran todas estas cosas en el mismo día, a no ser que hicieran a Gaupasa y volvieran a casa a las 11 de la mañana, porque el recorrido es como muy largo, ¿no? Y además el concierto era bastante, bastante largo. Por lo que yo creo que, bueno, aparte José Anarce y José María Zabala dicen que ellos no llevaron a Reich a San Sebastián en ningún momento. Con lo cual yo entiendo que Steve Reich, que estuvo muy insistente, convenció a alguien para que le llevara a hacer esto, y no sé quién es ese alguien. Podría ser Valerdi, pero no estoy seguro. Bien, hay cosas para investigar todavía. Bien, entonces, a partir del... Bueno, Steve Reich llevaba un cuaderno de notas en el que iba anotando pues, ideas de sus composiciones, etcétera, etcétera, que están en una fundación que hay en Suiza, en Basilea, y escribió, la noche del concierto de los hermanos Arce, escribió sobre sus impresiones sobre ese concierto. Y hay varios autores que, bueno, plantean que el contacto con la Chalaparta influyó en varias composiciones de Steve Reich de esa época. Por ejemplo, Clapping, que estaba desarrollando en ese verano, y en la posterior Music for Pieces of Wood del año 73. De hecho, Reich, en la entrevista que le realizó Argy Belleuba, reconoce que el contacto de la Chalaparta, junto con la música de percusión de Ghana, que había estado estudiando anteriormente en el año anterior, influyeron en la citada composición. Bien, ahora voy a mostraros unas imágenes. Este es el cartel del catálogo de los encuentros de Pamplona. Hay un ejemplar en la Facultad de Bellas Artes de Bilbao, es un libro enorme, y los carteles son de tamaño original, son desplegables y tienen aproximadamente este tamaño. Steve Reich, cuando vio el cartel, se dio cuenta de que era algo percusivo, que era música percusiva, y por eso decidió ir al concierto. Este es el programa de los encuentros de Pamplona y aquí tenía otra imagen más en detalle que no sale. En la parte de abajo, en esta zona, pone música primitiva vasca. Esta es una imagen de los hermanos Arce durante el concierto.
y me gustaría ver un pequeño vídeo sin sonido del concierto. Ha sido recientemente restaurado por la Biblioteca Vasca. Es una grabación que realizó Sistiaga durante los encuentros de Pamplona. Fue documentando diferentes partes de los eventos que hubo y hay un fragmento de 2 minutos con diferentes tomas del concierto de los Hermanos Arce. Lo justo para ver un poco el ambiente. Parece ser que tuvieron que hacer un bis porque la gente estaba muy, muy emocionada con la música. Y bueno, pues a mí me parecía muy interesante que entre esas cabezas que salen ahí, ¿no?, que estaban Steve Ray, John Cage y todos estos artistas, ¿no? Y bueno, parece ser que no grabaron el sonido porque no había presupuesto para grabarlo, simplemente. Bueno, esto está ahora mismo está disponible en internet, porque lo han subido de la Filmoteca Vasca. Este es el cartel del concierto de Steve Reich y Laura Dean. Esto es una foto de la actuación de Steve Reich, la parte de, bueno, gracias a uno de los participantes de los músicos, he conseguido identificar a todos los músicos que aparecen, pero tampoco. Esta es una foto de las bailarinas. Había un grupo de bailarinas que bailaban a la vez que ellos tocaban. Este es el lugar donde hicieron el concierto, en el polideportivo. Una foto de Steve Ray de la época. Y esta es una foto también del catálogo, en el que es una pieza de Steve Ray que se llama Four Organs. Y probablemente la foto es sacada ese mismo año en Inglaterra, que hubo varias. Hicieron dentro de otra gira. Hice el cartel del concierto de John Cage y David Tudor. Bien. Entonces, bueno. Aquí me he colado, y os tenía que haber dicho una cosa en el principio de todo, de la conferencia esta, pero bueno, os la voy a decir ahora. Una pregunta que yo me he hecho, ¿no? ¿Cómo es posible que la chalaparta, un instrumento de origen rural, desconocido, prácticamente desaparecido, que hasta todavía hace bien poco ha sido calificado de particular, incluso primitivo, y que había llamado la atención de estudiosos de la cultura vasca, fascinara a músicos como John Cage y Steve Reich, ¿no?, entre otros? ¿Cómo es posible eso, no? Bueno, la respuesta es que la chalaparta tiene características formales que son cercanas a las que estos músicos estaban trabajando en sus composiciones. ¿Por qué? Bueno, pues la música culta durante el siglo XX se ha interesado por muchas músicas tradicionales en un intento de ampliar su lenguaje, ¿no? Las músicas asiáticas, africanas, etcétera, ¿no?, o el jazz, por ejemplo, ¿no? Pero en la recuperación de la chalaparta se produce una situación doblemente interesante. Por un lado, la chalaparta tiene como otras músicas tradicionales, tiene características que son de interés para la música experimental. Pero por otro, y como hemos visto en la charla anterior, esta recuperación se produce en un contexto fuertemente influenciado por las ideas de vanguardia cultural. Con lo cual, hay una especie de doble bucle, ¿no? La música experimental se interesa por la chalaparta, porque en la música chalaparta hay algo, como en otras músicas, que es interesante, pero a la vez esa recuperación se produce no desde un punto de vista, digamos, nostálgico del folclore, sino desde un interés, una intención de vanguardia, digamos, ¿no?, con una sensibilidad pues muy de vanguardia, ¿no? Entonces, bueno, estas son un poco la lista de características que yo considero que son comunes, ¿no? Por ejemplo, es la idea de la libertad de elegir dentro de unas reglas predefinidas y la interrelación entre los intérpretes a través de la improvisación, ¿no? Esta idea es similar a las de muchas composiciones de autores como L. Brown, Christian Wolff, Terry Riley, Cornelius Cardew, Lamonte Young o otras muchas músicas experimentales a partir de los años 50, ¿no? En estas composiciones, muchas tienen en común el uso de reglas que el intérprete tiene que seguir y dentro de las que se le permite diferentes niveles de libertad de elección, al igual que ocurre en la interpretación de chalaparta. Estoy hablando siempre de la chalaparta la chalaparta de los años 70, ¿eh? Ahora ya la chalaparta ha cambiado mucho y hay otras formas de tocar y así, ¿no? Otros puntos comunes comprenden varias características centrales del lenguaje de la chalaparta, como son la exploración del timbre, el uso de la repetición y el pulso, la indefinición rítmica y tonal, la falta de interés por la melodía, hasta bastante recientemente, ¿no?, y la importancia del silencio y el tiempo en la construcción musical, esto especialmente en la chalaparta de los Hermanos Arce, ¿no?
Bien, una cosa que a mí me parece bastante paradigmática es que estamos hablando de cosas que pasan exactamente en el mismo momento. El inicio de la recuperación de la Chalaparta es exactamente contemporáneo con la premier de una de las piezas que se consideran el punto de inicio del minimalismo en música, ¿no? Que es In Si de Terry Riley en el año 64 en San Francisco. Esto pasa exactamente a la vez. No es que haya unos que después parece como que... No, es que exactamente el mismo momento que estaban en San Francisco tocando esta pieza, que ahora se considera el inicio del minimalismo, a la vez estaban los hermanos Arce aprendiendo a tocar la Chalaparta, ¿no? Y bueno, eso es todo lo que tengo que deciros, creo. Si tenéis más, si os interesa, creo que hay más detalles en la tesis, en el capítulo relacionado con Chalaparta y música de vanguardia, que podéis bajar y está en un PDF. Y eso es todo. Moitze baute dut, pixkat. Nik posible baldin babintzat zutik inaiko nuke. Hobeto espresatzeko eta atzeko gaitze baldin baina zuen bintzat. Ei, ei. Vale, hola kertu dauta, vale. A ver, nola moldatzen gean. Eta bai, ba, nahi nuna zan, batetiken, ba, Benito Lertxundin kantagintza aztertu nahi nuen, baina nazio eraikuntzaren ikuspegitik. Orduan bizkat, nire helburu ezan, a ver, nola esplikatzen deun ondo, eh? Zer, ni paperakin enaiz ondo moldatzen, beti nahi jo izaten dut, hola. Eta orduan, asmoa zan, garaiko egoera soziopolitikoa eta garaiko aldaketa politikoak eta baita ere momentuan zegoen nazio eraikuntza nola erreflejatzen zen nahita ala nahi gabe kontzienteki ala inkontzienteki Benito Lertxundiren kantagintzan. Horretarako egin detena izan da Benito Lertxundiren abesti guztiak, oza, Benito Lertxundik 1967ko bere lehenengo EPEak kaleratu zituenetiken, ondoren, ba, hoxe, ba, 2000 bukaeran aurkeztu duen diskar arte, 25 disko kaleratu ditu, bergrabak eta kontutan hartu gabe, 150 abesti sortu ditu ja, abesti horiek denak aztertu ditut, beraien testu analisia egin dut batez ere, letren azterketa egin dut batez ere, eta, hor, a primera vista esango nuke aurreneko begikolpen, bote pronton, etortzen edo ikusten dena da, batetiken, bi aro bereizi genitzazkeela. Batetiken, 1965 beraia orduan hasten delako kantak sortzen. 1965 1989 gutxi gora bera, hor, marra hori gero salbuespenak, salbuespen beti hor daude salbuespen horiek. Hor dago Benito Lertxundik Euskal Nazioari, Euskal Herriari, Euskal Herriari kantatzen dio, eta gero ja 80ko hamarkadatik aurrera, hor eten bat egon zen, bai berak kontzertuak emateari ere utzi zion momentu batean bere musikari bat hiltzelako, eta bar,
Baina ez soilik egoera pertsonalengatik, nik gero kontatuko dut, baita ere egoera soziopolitikoak eragin ziola uste dut, eta gero ja 1986-17an Itazoroit aurkeztu zuen, eta hortiken aurrea ja beste Benito Lertxundi bat ikusten dugu. Esan dut, salbuespena salbuespen, eta salbuespen batzuk ere, ba, aipatuko ditut. Hori, Euskal Nazioari kantatzen dion momentu horretan, hor ere bi Benito Lertxundi bere izen ditut nik. Batetik handago protesta kantua kantatzen dituen Benito Lertxundi politikoa bezala nik definitu duana, eta bestetik dago Benito Lertxundi erromantikoa. Erromantikoa alemaniar erromantikoen kutsu horretatik. Orduan, Benito Lertxundi politikoa edo protesta kantuak egiten dituen Benito Lertxundi 1977-tik 1974 bitartean kokatuko genuke. Eta 1974-1985 1989 Benito Lertxundi erromantikoa. Eta hori orain zergatik esaten dudan, zatuko dut, kanta batzuk ikusiko ditugu edo pintzelada batzuk, ezta? Hasteko, protest, garai horretako bere kantu guztiak 33 dira guztira. Eta 33 kantu horietatik 28 protesta kantak dira. Ehuneko ez dut kalkulatu, baina ehuneko desente altu da, ezta? Eta hor, lau multzotan sailkatu ditut protesta kanta horiek guztiak. Batetik gan, karo, garaiko egoera soziopolitikoarekin lotu behar baldin badeu, garai horretan, ez da, gertatzen dena da, batetik gan dago, hori, 1970ko hamarkada, belaunaldi berria, gerra ezagutu ez duen belaunaldia, eta hor, ba, Ander Gurrutxak esaten du, 1940ko hamarkadako gizarte izan zela, isiltasunaren belaunaldia. Gerra ezagutu ez zuen belaunaldi hau, 1960ko hamarkadako gazteen belaunaldi honek, nolabait esateko ez dauka zertaz lotxaturik, beraiek ez zuten gerra egin, beraiek ez zuten gerra galdu, beraiek ez zuten frankismoaren astapeneko egoera gogorrura bizi izan, orduan, nolabait esateko bai, kontra egin nahi zioten ordura arte egin zenari. Eta hor, ba, talka bat gertatzen da, ba, hor, ba, 1950ko hamarkadan, ba, ekin, gero, eta hor beste mugimendu batzuk ere badaude, belaunaldi berriaren mugimendu hori, eta hor dagoen talka horrekin, nolabait, edo ni behintzat, ikusten dut Benito Lertxundiren lau kantetan, lau zenbaki horregatik dago hor, lau kantetan, euskaldunak batu behar hori. Ezta, ba, adibidez, zer egingo dugu elkarri lori ez, ezta, denoi etortzaigu zenbat gera kantu hori, edo baita ere, ba, beste kantu batzuetan gizon izateko hasi behar da gizon izaten, hemen. Esaten du, hor ikusten da batu behar hori, ezta? Baina, bi belaunaldi ezberdin horien arteko talka horretan ere, ba, Benito Lertxundi garaikoa da, eta nik ikusten du Benito Lertxundi posizionatzen dela azkenean, eta posizionatzen da noski gazteen belaunaldi horrekin, eta hor, 9 kantetan ikusi dut haserrea, mugitu beharra, gurasoen mundu aldrebes hau ez dugu onartzen, diruaren morroi izaten erakutsi digute. Edo haserre egon nahi nuke bihotza betean, oraindik gazte naizen bitartean, eta beste asko. Ez da hor azkenean dago gizarteari mugitzeko behar hori, mugitu behar dugu, gauzak egin behar ditugu. Malaletxe hortatik, ez da? Triste jartzen auzu triste, hor badaude kanta batzuk, sail honetan sartu dituen kanta batzuk ere, ba, izan dira kanta tradizionalak, ez da? Aita saldu nauzu idi bat bezala, eta abandonatu espanin duzu bezala. Ez dakit noizko kantua den, kantu tradizional bada. Baina garai honetan nik behintzat ulertzen dut protesta kantu bat bezala. Eta protesta egiteko kantu horietako bat bezala. Gero, hor nire interpretazioa librea da, ez da beti. Baina nire behintzat horrela ulertzen dut. Eta guain ikusi, guain entzungo deu, gero baita ere, ba, musikalki ere Benito Lertxundiren kantak aldatzen jundia, eta aldaketa hori eta denak ikusteko guain entzungo deu, garai honetako abesti bat. Entzuten bada, a ber.
Bai, ez da hor, jabetasunez burua altxatzeko, kantuan bertan ere, hasierako zatian ez, baina gero ja notatzen da, erritmo bizi bat, malaletxe bat bezala, gero beste kanta batzuetan, ikusten ez dena. Hori, gero beste, amairu kantutan, frankismoaren aurkakotasuna agertzen da. Claro, garai horretan, oraintxe burua etortzen zaiten hola kanta bat, gaur egungoa ja urte batzu pasaie baino, 2003 berri txarrakek aterazun diska baten, bagoatzen naiz, Nafarroa garaiko presidente jauna zer kitxutu zaitu esaten du. Claro, garai hartan ezin zitzaion Franco hori, Franco ez dakiz zer zuzenen esan. Orduan, metaforak ibiltzen dituz, eta metafora horietan gehien agertzen dien irudiak die aurra, gaztea, gazte sentimentala bestian bertan, edo aurra jipoitu gaute behin eta berriz. Baita ere, argia eta iluna asko agertzen da Benito Lertxundiren kantetan, eta baita ere, natura. Ezta, mendian, larrartian aurkitzen da loretxo bat, guatzen naiz kanta honen, esan nahi harrapatu nunen, nola junitzen amana, korrika bazkaltzen nahi zela da, ama, topatuet kanta honek ze esan nahi zun. Eta benetan alako zea bat, ezta, zen ordura arte, beste modu batea ulertzen honi kanta hori. Edo, ekaitzak ostoak damazki, zuaitzak bilutxirik. Horietan denetan, amairu abesti die, denetan, bai, frankismoaren aurka abesten du Benitok, ezta? Eta azkenik badaude beste bi abesti, askatasunari begirako abestiak. Bat ilunpetako gizonarena, ezta? Ilunpetan egin behar dalana gero argia topatzeko, eta bestetik, hor gero askatasunaren semein jarri dut, ja kantu hori ja ez da irurogeit, hori ja irurogeit amazazpikoa da beti esan du salbu espenak badaudela. Askatasunaren semei, ondoren etorriko den askatasun hori, eta bakuk egingo dugu burruka, eta ondoren goa huei, ja datorren generazio horri bakuri, edo eskaini nahiko zigun, baina bueno, askatasunetik horrein dinik usteet, baurruti xamar gaudela, ez da, baina esperantza horri ere kantatu izan zion. Hori beraz, kantu politikoetatik lau esan dut, hori euskaldunen batu beharra, euskaldunak mugitu beharra, frankismoaren aurka eta askatasunaren nahia nolabait esateko, ez da? Kantu erromantikoetan berriz, hemen ere lau bereizketa edo lau atal ezberdin. Egin ditut batetik, abesti tradizionalak. 8 abesti, abesti tradizional asko gehiago hartu ditu Benitok noski, baina beste abesti tradizionalak lehen esan deten bezala, beste, nola bat esango nuke, beste asmo batekin ere, beste intentzio batekin ere, eta ba, seguramente 8 abesti hauek, abesti tradizionalak izateaz gain beste intentzioren bat igual dute, baina nik neone behintzat ez dut antzeman, ez dut auteman, ez dakit. Claro, alere, tradizioa gaur eguneratzea eta gaur egunera ekartzea ere, horrek ere badu pixua, eta hori da ja, bai, 8 abesti horiek izango lirateke, ba. Gero bestetik, Benito Lertxundiren kantagintzan, Xavier Leteri lapurtutako hitz bat, Euskal Aberpaisaia, asko agertzen da. Lehenengo abestia, 64koa izango litzateke hemengoa, eta ondoren, ba, 86an ere, ba, ez 89 arte, ba, Baldor Babera dibidez, 86an aurkezten du, beraz hori esan dut, mugak ez dira finko-finkoak, baina gehien bat zati honetan aurkezten ditu. Eta hemen, abesten du batetik Euskal Herriari, orokorrean abestuz, oilur abestian adibidez, Euskal Herria trenean abandonatu behar duen pertsona horren ahotsan kantatzen duenean, oi ama Euskal Herri goxoa, oi gure lurra, denak Euskal Herriari orokorrean abesten dizkion kantak dira. Baina gero baita ere, Nafarroari buruz kantu asko, eta Nafarroako kantu asko, 11 nik horrela zenbatu ditut, edo sailkatu ditut, Nafarroa aintzat hartzen dutena, ba, Orbaizetako Armaolaren abestia, Herribera, Baldorba, eta gero nola ez Zuberoa. Benito Lertxundiren kantagintzan Zuberoa, baina 75etik aurrera behintzat asko agertzen da. 75eko kantu tradizionalen diska horretako 11 abestitatik 9 Zuberoko abestiak dira. Gero 77ko disko bikoitzean lehenengo diskari
Zuberoa izena jartzen dio. Beraz, Zubera bai, indarra handia dauka Benito Lertxundiren kantagintzan. Eta hor, ba, adibidez, ba, Benito Lertxundi erromantikoaren nik beti adibidezat eskatzen didanea, baina zatik esaten duzu erromantikoa. Oi Zuberoa, zerrintzen eta nunago. Esaldi horren ikuste du laburtzen duela en funts hori eta garai honetan Benitok transmititu nahi duen hori eta gero nik behin egin nuen mapa, Euskal Herriko mapa hartu en lau hiriburuak hegoaldeko lau hiriburuak markatu, ezta? Ni hola jarriko banitz zuekin. Donosti, Iruña, Gasteiz eta Bilbo markatu, karratu bat egin. Eta gero ikusi Benito Lertxundiren kantak mapa nun kokatzen dien. Eta Bizkaia maite kenduta, eta Bizkaiko beste kantu tradizional bat badauka, eta horiek biak kenduta, beste guzti karratu horretatik kanpo kokatzen die mapan. Ez zait iruditzen kasualidadea danik. Ez dakit Benitok intentzioz egiten zuen, edo intentzio hori gabe. Baina bai Zuberoa, bai Herribera, bai Baldorba, bai Orbaiz eta horri edenak, Euskal Herrianen zentro horretatik kanpo geratzen die. Zerbait esan nahi du horrek? Garaiko testu inguru soziopolitikokin hori lotze baldin badeu, ja Carrero Blancoren hilketatik aurrea, justu ja orduntxe kantautoren, ba, txampiñoien aroa bezala katalogatzen du Paco Aristik, baina justu kasualidea da, aro horren gora aiatzeagoa zen garaien, Benito Lertxundi ja beste kantagintza mota bat hartzen du. Eta garai horretan, baina frankismoa amaitzen denean, eztabaida da, Euskal Herria nola definituko dugu? EAE eta Nafarroa bat jungo die, ez hor lurraldetasunaren gatazka edo eztabaida desentea egontzan, eta Benitok erantzuten dio horrei. Guz, zazpi hitza behin bakarrik ibiltzen du, eta hori garai honetatik kanpo dago, zenbat gara lau bat hiru bost zazpi horretan, baina bestela Benitok ez du inoiz zazpi hitza erabiltzen, baina modu honen bidez, nik uste dut, nik interpretatzen dut, modu honen bidez, ematen duela bere Euskal Herriaren irudi hori, ezaren nazioari buruz hitzen ari garenean, nazioa gauza asko da, nazioa kultura da, hizkuntza da, lurraldea ere bada, nazioak dimentsio asko ditu. Eta horrela Benitoren zea. Eta hemen, hau gero entzungo dugu, hor gaizki sartuet, bestetik, bost abesti daude Benito Lertxundiren kantagintzan, Benito Lertxundi erromantikoaren momentu honetan, garai horretan baita ere beste eztabaida zen nondi dator euskara? Nondi gatoz gu? Eta nondi gatoz gu horren beste galdera bat egin zuen Benito Lertxundik. Nondik dator euskal musika? Eta ba hor ez dok amairurekin egin omen zuten Bretainiara bidaia bat eta hor ba Benito Lertxundik entzute omen zuten bertako kantu tradizionalak eta inguruko jesotan mentzian beste euskaldun bat zuen. Ba, nik kanta hauek entzun da dauzkat. Nik entzun da euska kantauek edo kantauek sonatzen diate. Eta gero, ba Urbeltzek esan omen zion, ba Riebeko 1908ko eztabaida batzuk eta irakurtzeko, eta bertan, gero topatu nituen, eta bueno, horiek irakurtzen atu nintzen, eta bertan agertzen den ideia da, euskal kanta tradizionalak, espainiar, frantziar eta alemaniar kantu tradizionalekin eta ehuneko bateko gehienez ehuneko lauko antzekotasuna duela. Baina euskal kantu tradizionalak bretaniar eta galiar eta musika horrekin ehuneko hogei, ehuneko hogeita bosteko antzekotasuna duela. Beraz, nolabait esateko euskal musika ea bretaniar musika izan ote zen garai batean, biak oinarri berdinetik ote datozen, ez dakit hori uler litekeen ala ez ikerketa horietatik, baina horrek Benito Lertxundik egiten duena da O Carolan, bretaniar azken bardoa izan zela entzun daukat, ez dakit hortiz zehar irakurrita, eta O Carolanen trilogia bat berreskuratzen du 1987ko diskan, eta 89ko diskoan berriz egiten duen, kantu batean egiten du, O Carolanen abesti bat, eta ondoren, Nafar kantu tradizional baten, zati bat, biak, oza, lehenengo bat, eta gero bestea, eta ematen du kantu berdina dela. Orduan, hor Benito Lertxundik, antzekotasun hori eta galdera hori, ez da nondi datorre euskal musika, nor gara gu, ba, bere erantzun bat izango litzateke hori, ez da? Eta azkenik, Benito Lertxundi erromantikoaren horretan, baita ere agertzen dira,
euskal historioak, euskal epika, eta euskal herriko historia. Batetik bat Muñagorriren bertsoak, Beotibarko gudua, Altabizkarko kantua, baina baita ere, hori esan dut, euskal historioak, euskal epika, euskal ipuñak, orduan ni olentzero naiz kantua. Euskal Pizkundeari buruz, ba Euskal Pizkunda eta Otartxo Utxe, okerrez baldin banago kantuaren izena, horien esanaiak ordena dago euskal historioen eta berreskuratu behar hori, ez da? Itzaltzuko bardoa kantua bera, edo baita ere bera. Bera kantu hori nahi asko gustatzen zait. Kantu horretan kontatzen duena da, bueno, ba, bai, Araban, Bizkaia, osea, Araban, Errioxa, Nafarroan, eta bertako dantzetan, ba, askotan egoten da, ba, bobo edo antzeko pertsonaia bat, ez da? Pertsonaia, ez dakit, ba, baltzisketako txantxoek ere, ni amezketarra naiz, da, baltzisketako txantxoek ere badute. Zortzi dantzari ez aparte, beste dantzari bat, ba, hor, da, bai, jendeak, ba, jazkeraz eta diferentea da, eta jendeak beti hori ikusten du, eta kantu horretan kontatzen duena da, atzerriko emakume bat etorri zela, Euskal Herrira, eta ikusi zuela bobo eta maitemindu egin zela. Baina etzen maitemindu, bobo dantzatzen duen dantzariaz, maitemindu zen bobo pertsonaiaz. Eta orduan hori kontatzen du kantuak, eta denetan oso polita da, eta hor ere agertzen da. Euskal Herriko kondaira eta zea horiek, ez da? Eta orain entzuko dugu Benito Lertxundi erromantikoaren beste kantu bat. Lehen entzun dugu Benito Lertxundi politikoaren kantu bat, orain erromantikoaren kantu bat entzungo dugu, abestia ez da, oza, instrumentala da, baina giro batea barneratze gaitu, eta nik lehen begik itxi behar izan dituen bezala bere musika entzuteko, nik bain, bai, gonbidatzez da ustez begik iztea eta entzutea.
Ez dakizuetako bakoitza noa eamango zu, baina ni kantu hau entzuten deten bakoitzen etortzen zaizkit 12 urte nitunen, nola jo nintzen Sanarrian aldea eta han gauez lo egin genuen ikasle guztik batea, eta han entzuten genitun hotzak eta ni Euskal Herriko baso baten barrua gauez narama kantu honek. Eta iruditzen zait kantu honek bai atmosfera bat eraikitzen duela, orduan naiz eta letrekin ez esan, nik uste eta abesti honek musikaren bidez bagara matzala Euskal Herriko leku batea, espaldin bada, ba beste batea, ez da? Eta azkenik, ba Benito Lertxundi intimista, edo intimoa, claro, esan dut, hemen salbuespen asko daude. Eta Benito Lertxundi intimoaren lehenengo abestia esango genuke, 1981 agertzen dela ja. Urrundik heldu naiz eta luze ibiliz bidez bide eta bideetako hautsak area sortarazi du nere oinetako behatz artean. Hor ja esanahi potoloko, orain deskribatzen hasiko ez naizen eta deszifratzen hasiko ez naizen, esanahi potoloko esaldi handiak daude. Eta gero 85eko gaueko eleisilen baladan ere badaude gaua eta ni eta horrelako abesti batzuk erromantikotik edo euskal nazioaren definiziotik oso urrun geratzen direnak. Oso barneko kantuak direnak. Eta 85eko elkarrizketa batean Benito Lertxundiri irakurri nion, gero berak ere esaten du, ba berea etzen ideia bat, ez da, ba Krishnamurti, berak asko jarraitu izan duen, ba pintzalari Buda baten ideia bat, ez da, benetako iraultza indibiduala da. Hori pentsa ezina da Franco garaiko Benito Lertxundi batek kantatzea. Orduan, iraultza sozial bat nahizuela ematen du bere kantuetan. Aldiz, 85ean esaten du, benetako iraultza indibiduala dela. Zda? Eta gero, 87ean publikatu zituen nire ustez Benitoren hiru lan maixulanik ondienak, formak, denbora eta naizenez gero. Hiruak ere autogarapena, autoerrealizazioari, bai gizakiak sortu beharreko iraultza horri buruz kantatzen dutenak eta ez ja nazioari buruz. Ezta? Eta gero ja esan dugu eten badagoela 80eko hamarkada hasieratik 87 arte. Hor ba hori ba gertuko pertsona batzuen heriotza batzuk gertatuko dira. Bere alabaren jaiotza ere gertatuko da, orduan beti esaten da eta katalogo guztietan eta 80eko hamarkadako aldizkariak eta irakurtzen dituzunean eta bere Itazoroi diskoari buruz hitz egiten dutenean beti esaten da heriotzari eta jaiotzari buruzko kantu, diska badela. Baina horretaz aparte ere heriotzari eta jaiotzari buruz kantatzeaz aparte, jada 2002an Fernando Pessoaren hainbat abesti hainbat letra euskaratuko ditu eta musika jarriko die. Eta gero ja hor ba azaltzen da itsasoa, azaltzen da Orio, Orio apenas azaltzen da ordu garai honetara arte. Oriari abesten dio 74an abesti bat, baina Oria ibai zikinari, hori ere protesta moduan ikusi beharko genuke eta gaur egungo Orioko arraunlariei eskaintzen dizkien abesti horiek eta hori eta ez daukate nazio ikuspegitik inungo loturarik, ezta? Baina badaude garai honetan ere, badaude salbuespen batzuk. Eta salbuespen horiek daude Itxas Uluzolia 2008ko diskan bost abestik politiko agertzen dira. Eta bost abesti politiko hori ezer egiten dute hor, ba duela 10 urte, amabi urte, ilegalizazioen garaian bizi ginen, egunkaria itxi zuten, hainbat esperetxeratu egon ziren, eta hor bost abesti horietan, emezortzi makrosumarioaren aurkako diskan atera zen Andoni Egainaren letra zuen itzala abestia, eta beste abesti batzuk ere, protesta abestiak izan litezke, baina jada letren izaera oso ezberdina da. Ez da lehengo kontra egin behar hori ja, letra nahiko ilustratuak dira eta kontra egiteko modua ere ja ilustratuagoa da. Baina hor daude protesta abesti horiek ere. Eta dagoan ja amaitzeko, entzungo deu, amaitzen juteko gero ondorio etxoak, ni zahatza bezala hoia Benito Lertxundi
intimoaren abestia. Saiatu naiz abestiak ez oso ezagunak direnak aukeratzen, igual jabetasuna nahiko ezagunezan, Oskatxe bigarren aitzait irutzen hain ezagunezenik, hau agian bada, ez da, ez dakit. Vale. Hemen ja, oi, ez da, ni minetik eta ezinetik eta sortzen den pertsona bana, ez ja, hemen ja autogarapena, autoerrealizazioa, daude, ez daude ja, inbeste ja, lehen esaten genitun Euskal Herriaren protesta egin beharra eta kontu horiek. Eta beraz, ja, amaitzeko, eta baita ere, beste, orain arte, gehien bat letretan eta zentratu naiz, baina baita ere, fijatzen nahiko nuke, irurogeita bostean, bueno, irurogeita, fetxauek kontzertu horienak ez dira, gutxi gura bera, jarri ditut. Irurogeita bostean, Benitok gitarra soiez abesten zituen abesti gehienak, aldiz, bai, hori azkenean da, protesta, oza, azkenean Benitoren ahotsa leku gehienetara heltzea, nahiko zuen berak noski, protesta hori, ez da, letrak, irurogeita amazazpian egin zuen bere lehenengo abesti instrumentala. Irurogeita amazazpira arte, 10 urte horietan ez zuen abesti instrumentalik egin. Handik aurrera, ja, 85eko horretan bezala, ja ikusten da, lantalde batekin, beste testu inguru bateko abestiak egiten ditu. Eta gero ja, 2005an, oza, 2005-etik, hau azkeneko diskako zea da, ikusten da, askoz ere argiztapenak eta guztiak baduela bere zentzua, ezta? Esan ez zetena da, zergatik, ba hori, 80etik aurrera zergatik Benito Lertxundi intimoa etortzen denetan, nire interpretazioa da, 82an uste dut Eusko Jaurlaritza ja sortu zela, eta hori garai hartako kulturgile askok, eta bueno, asko ez aipatzen den kontua da, diru publikoa eta
La, ja da, lehen gizarte mugimenduek egiten zituzten ekintzak, publikoa hortaz arduratzen hasten denean, jendeak ja esaten du, ah, jazta, ja instituziok hartu dute lan hori, ordun nila beste zerbaitetara dedikan intzeke. Eta hor ulertzen dut nik, Benito Lertxundiren aldaketa hori. Benito Lertxundi, baina intimoari buruz pentsatzen hasiliteke, ja gatazka sozial horiek eta ezin egon sozial horietaz, ja da, beste batzuk arduratzen hasi direlako edo. Bera, seguramente ez liatzateke ados egongo nik esaten dudan honekin, baina, bueno. Eta, ba hori, ja laburtzeko, bai, ba hori, frankismo garaian, protesta kantuak egiten ditu metaforen bidez, trantsizio garaian eta lehenengo zea horiek lurralde gatazka, lurraldetasunaren gatazka dagoen horretan, Benito Lertxundi askotan gogoratzen da, ahazturako lurralde horietaz eta Euskal Herria definitu beharraz eta zazpiak bat, naiz eta horrela ez duen esaten, behin baino gehiotan adierazten digu hori, eta gero ja behin publikoa sartzen denean, instituzio publikoak sartzen direnean, ja beste gauza batzuetaz ere, ba, kezkatu gintzezke, beste gauzak politikoek egingo dituztelako edo. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Bat. Argi dizuta zerbait Bat, bai. Bai. Ez, batetik eskertzea eta entzun ditugunak, baina oso berandu da eta nik zirriborratu bizpairu gauza bakarrik, ez? Eta Ana Gandarak emandakotik hasita eta Imanol Artolak bukatuen hortara. Batetik eskertzea, esan dudan bezala, Juan Cruz eta gainerako lankide guztiak. Ana Gandararen hortan, pixka bat harrituta gelditu naiz lexikoarekin. Eta berak, sailkatzeko garaian eta Estokoma Hiruren eta Bagabigaren oinarrek zeintzu diren eta erabilitako irizpideekin pixka bat, ulertzen dut, baina etnokomunitatea eta hori dena, eta gero berak Bagabiga, hain zuzen ere, salkatu delarekan erranduzun bezala, bersoak, logoa, alegia txalapartaren logoa, remigio mendiburukeina, eta dantza. Eta nik bakarrik, zera utziko nuke eta plazaratu nahi nuke, guk ez genuela deus ere etnoren kontra, biztan da, etno, alegia. Etno mundu hortan, bai kantagintzan eta bai bestelakoetan eta dauden ondareak eta oidenak alderantziz, ez? Alia tradizio hortan. Baina uste dut eta uste dut zintzoki oso etno jarrera batetik edo gauzak egiteko garaian oso urrun geundela. Eta orduan batetik Bagabiga oinarritzea bersoan, ez zegoen bersorik, Bagabiga oinarritzea dantzan, etzeon dantzarik, guk dantza mutilantza erabiltzen genuen, baina ez etno moduan, erabiltzen genuen garaikide moduan. Txalaparta erabiltzen genuen, eta txalaparta hasieratik arrazongi erranduen bezala Hurtadok, en la exposición de Hurtado, txalaparta bere garaian Zuaznabarrekin zebiltzanean eta hartzanaiak eta garai berian, San Franciscon eta beste tokita minimalismoaren hasiera gertatzen nahi ziren, eta hasieratik ez genuen inungo demendreneko intentziorik benetan, intuitiboki eta etno deus egiten ari ginen nik. Deus ere. Nik erranen nuke alderantziz. Garai haietan, hartzean haiek erabiltzen zuten txalaparta eta Bagabigan erabiltzen genuena,
asko ze garaikideago zela, gero ondotik txalaparta erabiltzen den gisan, erabiltzen ari den baino. Iruitzen zait, orai bai, asko ze etnoago erabiltzen ari dela, eta edo zein ba, Zubietako txuntxurro bezala, edo Lesakako zakuzarrak, edo gisa hortan erabiltzen da unitzetan, ez? Ospakizunak, eta zagizer. Eta guk aldiz, ez. Eta gero, leksikoari dagokionez, etno. Haizu, badirudi, gu gaudela Euskal Herriaren barruan etno komunitate bat gutxitua eta bar, guk ez genuen olako zentzurik inundikan ere, gu oso Euskal Herri osokoa senditzen ginen, herri, nazio ontakoak, eta era berean oso mundu mailakoak. Mementu berian katatzen genuen atarratze edo ez dakiz zer, hemen arrasongi erran den bezala, baina baita ere ez kantabeltza edo Detroiten edo Vietnamen gertatzen ari zirenak aipatuz. Hori lotuta lotzen dut hain zuzen Enrique Hurtadok erabili duen txalapartarekin, nik uste dut oso egoki. Que me ha parecido muy interesante. Ah, bai. Ah, bai. Bueno, ederki. Muy interesante porque yo creo que es verdad. Y Mikel, por ejemplo, Marisol Ordago, baina Mikel Bagabiga mismo no lo interpreta en absoluto con una especie de visión etno o de recuperación tradición de nuestra tradición, etcétera. Al contrario. Es decir, la posición era completamente contraria. Eta bukatzeko, zabarkatuko zuen luzatzen ari naiz gehiegi, bukatzeko Imanol Artola oso ongi iruditzen zait, eta sartu gabe aro intimista eta hoietan, eta aro intimista horren barnean dauden itzuli-mitzuli askotan, ez, Benitoren baitan, nik uste dut aski ongi sailkatu duzula, baina askotan badugu ideia kompartimentalizatzeko joera bat, ez? Eta ordun, hor joko arraunlari kantatzen diona, horrek ez du inungo loturarik nazio ikuspegirik, bai, badu. Hor joko arraunlari. Benitok, erran nahi dut, funtzean, memento berian da bizilegeare, bai. Memento batean sozialki, noski inguratuta zaude eta zer kantatzen duzu, ba, sozialki eta gitar batekin beste mediorik ez duzulako. Eta 15 urteetan gero egiten du ikasketa prozeso bat. Mikel ere azten da gitarrarekin, baina gero ba, gehitzen dizkio beste hizkuntza, tresna eta beste garaikide diren modu batzuk, ez da? Eta orduan ez, batzutan ematen dugu xuri alabeltz. Ez, nik uste dut badirela denetarik. Eta gero bakarri bi gauza. Bretainara ingenuen bidai hartan, ba, egia da Bretainako musika eskuitu, baina ordurako nik erren unuko hor behar badazu baduzu gaizki ulertu bat. Gehien bada Irlanda. Irlanda. Gehien bat Benitoren gan influentzia ikaragarria, garai hartan moda zegolako, Alan Stivell, Irlandako musika, eta Alan Stivellek egin zuen fusio bat tradizio eta garaikide musikaren artean, izigarreko bolita, ez? Eta izigarro ederra, eta orduan pixko bat liuramendu hortik etorri zen. Eta etorri zen gehien bat gero Irlanda. Hain zuzen oso bere instrumentalak eta ere oso zeltikoak, baina zeltikoak Irlandakoa. Eta okar horan ez da bretoia, da irlandarra. Eta okarolan ez da bardo bat. Okarolan zen musikari puska bat klasikoa, Bach baino lehenagokoa, sonatak eta denetara dituena. Eta orduan sekulako ba, ekarpenak zituen Bach bezala, bide nabar erranik, herri musikan oinarritua, baina ba, irlandar kutsua baldin bazuten eta irlandar erroa baldin bazuten, oso kultua nola baita errateko, ez? Ez dakit beste zerbait erran duzu, baina ba, errori txikia, eta barkatu, mila esker. Kau, hemen zurekin ontaz aritzea izugarrizko desbentaja da. En fin, nabaria da, desbentaja dela, ez? Hain zuzen ere berarekin sentikariari buruz aritzea, en fin, nire xumetasunean enteintzen dut, zergatikan egiten diazu naipua, bai ideiena, agian ez dut behar den gisa aditzera eman. Enuen erran naizuek espresuki enuen realitatearen goraipatze bat edo lantze bat egiten zenutenik. Baizik eta gaur egun go gazte zenbaitek atzematen dugu laura komunitatearekin lotua zen ondarearen lantze gisara. Izan daiteke aitzinerakoa, izan daiteke agiz modu abanguardiazkoan landua. Hori eman nahi nuen aditzera. Eta leksikoari dagokionez, karo,
kuriosoa da, ez? Zuk atzematen duzula kontu bera egitz modu diferentean, hori da interesgarriena, eh? Neri interesatzen zait, hain zuzen ere zuek modu batean bizituak guk bertze modu batera pertzibitzen dugu. Hori horrela da. Naiz eta zuena ala gertatu gaur egunera etzaigu iritsi sentikari hori. Nik bakarrik dakit bibliografian dagoena eta nik horren arabera utza ateratzen alditut nire ondorioak. Orduan, alde hortatik, bueno, ba pixkat mugatua da, ez? Gure mund, bot. Bai. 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 Bai, nik berari azerabiltzen dut komunitate. Bai. Ah, bueno, hori ja... Zer garen... Lexikoan, ez? Ja, hori agian nire tesiaren eragina da, eh? Igual, akitu berri dut eta oain dikan ere zama hori ez dut gainetikan kendu. Zait oso interesantia dela, berak esaten dunean, sentido batean transversalidade bat bazegoela, sentido batean bazegozen elemento herrikoiak esate baterako, pues ez dakit, bagabigaigan, ez? Bi herriolarkiak hartzen ditu Mikelek abiatzeko, baina gero beste mundu batea dijoala, ez? Sentido batean jende asko pentsatzen zula, bueno, kanta experimental bat edo sentido batean beste eta salto hori ematea nik uste dut berak, ez dakita hain garbi, baina nik uste dut azpimarratu ditula, bai Txalapartakin, bai Gernikan kasuan esatze baterako, nola bukaeran sartzen du melodia ikamutilena eta sentido batean, ez dakite, Nikola, claro, nik entzun nion ere bere tesis irakurri zuenean, eta igual... Gitarra, hasta.
Arratsaldeon, eta eskerrik asko eta zorionak lemiziz, goza da izan da entzutea, eta gainea, uste batzuentzat behintzat hor, banda sonora pixkat izan dugu bukaeran Benitokin, dalako, bueno, oso etxean sentitu gara momentu batzutan ikuste, ez hasi eta buka musikakin, bueno, hori, zorionak da noi. Eta komentario bat bakarrik, ze pentsatzen nahi nintzen, enkasillamendua zai gerala, ez? Neri oso interesgarri eruditzen zait, gauza batzuk nola datozen bat, eta aber, burura datozkidan gauzak esatei dudan. Alde batetik, tradizioan berreskurapena, nik hemen gazten alde, belaunaldi gazten alde ingo dut, testigoen alde baino, kantagintzaren ikertzaile denak espadak, egientzuenak ados datoz, kantagintzaren aurrenengo fasean, berreskurapen bat badagolan nahita edo nahi gabe, edo ze dimensio hartzen duen horrek, baina hor badagoa ziren, eta ez da harritzeko, atxalaparta bezala bertsoa egotea, eta, bueno, ez da la kasualidadea, ez, eta badagola. Eta gero, oso interesgarria irutun zait, Artola jauna bukatu dunean, Benitoren jauzi hori irurogeita amazazpian, fase romantikoa edo hasten dana, ez? Zor badago fetxa bat oso interesgarria, ze huri entzun dizut gainea bideon batean, esanez, ez dokamairu bukatu, eta bizpairu urtean, ba hor, bueno, bazegola giro bat, esango dugu, deitu dizagunola, austura giro bat edo, ez, esango dugu. Eta hor bat egiten dute, zenbait gauzak, anak jartzen du, bigarren fasearen jauzi irurogeita amabostean aipatzen duzu. Ez, jauzi hori edo, Benitoren aro romantikoa edo irurogeita amazazpian, bueno, zanei, ez dut esango, utzi dizagun lauzodurari, hor ere mu bat, ez? Xabier Letek utziko zuen abestea irurogeita amazortzian, giroa oso zehazalako, ez? Orduan, hor badago jauzi bat, nola edo ala, ez dakizan bat elementu egongo diren, espezialistak zuek zeate, baina hor badago bat datorren jauzi bat, ez? Da nola edo ala bat egiten dute aipatu izut zuen elementu horiek, ez? Bueno, hori impresio bat utzi dira zuena, eta hori gozada izan da dena bat egitea, eh? Osea, eskerrik asko. Bai, orain, bai. Bueno, hainbeste teknika arazokin jaztu zaiz esan behar nuen. Bai, nik pixkat horre Jose Angelek eta planteatu duen horretatik tiraka, eta ez nuk biharko esateko nituenak eta kendu nahi, baina bai irutzen zait hor badagoela ideia bat, ez dakit konfrontazioa dana baizik eta da, perzesioan gertatzen diren desberdintasunak. Hau da, nik uste dut, momentuan erabat jarrera eta ikuspuntu garaikide batetik planteatzen diren gauzak, ez dakitan denborara edo momentuan bertan ere distantziara, beste nolabait perzibitzen direla eta sailkatzen ditugula. Eta bueno, ondo esatezun bezala, Jose Angelek, sailkapen guztiek badukate ba, pixkate arriskua desbideratzeko zera hori, ez? Neri adibidez, pixkate, hor maiz aipatu den Urbeltz, eta ni bihar mintzagai izango dudan kasuan, hain zuzen ere garai horretan, Urbeltzek aldarrikatzen du beraien jardueraren erabateko garaikidetasuna. Gaur egungo euskaldunak bezala dantzatu nahi dugu. Eta aldiz, esango nuke gaur egun Urbeltzen lana tradizioaren kontestuan interpretatu edo gokitzen dugula. Eta aldiz, garaikideko linean beste joera batzuk gaur egungo gazteak liratekenak kokatzen ditugula. Ezta? Orduan, bueno, zer den norberak planteatzen duna eta zer den gero perzibitzen dena hor badago zera bat, ez?
alde bat. Oin, ni bai esango nuke zerbait baldin badago argi da, Estoka Imairu mugimendu horretan, badagoela atzeari begiratutzeko asmo bat aurrera egiteko alegin horretan, eta hortik ez du jarraituko bihar gehiago.